ez dakit denok edo gehienok geoparkeko gidariak edo zarete, ez dakit ez nekien ere ze geologiaren inguruan ze maila zeneukaten, orduan nik egin dut maila, bueno, maila batean, baina galderak eta gauzak ulertzen ez direnak edo zerbait sakondu nahi bali baduzue, nire aurkezpena eta gero egongo da Leirek esan duen bezala tarte bat edozein galdera egiteko, zalantzak argitzeko eta guzti hori. Eta, bueno, hasiko naiz, Leirek esan duen bezala, hemen aurkezpenaren izenburua da Flix beltza eta Amonite erraldoiak geoparkean. Nik aurkeztuko dut, ni Luis Agirzabala naiz, eta nire lankidea Mikel López Orge, geologia sailekoa. Bueno, aurkezpenaren puntu nagusia gau isek izango dira. Lehenbizi, salduko dut, zer da Flixa. Ondoren, zentratuko naiz, Flix beltza geoparkean. Ze ezaugarri nagusiak dituen, azalduko dut. Garai hartako, hau da, Flix beltza sedimentatzen ari zen garaiko beste prozesu geologiko batzuk gertatzen ziren, eta garai hartako prozesu tektoniko, magmatiko eta hidrotermalak aipatuko ditut. Gero ja, amoniteak Flix beltzean, eta pixka bat zentratuko naiz gehiago mutrikuko erraldoietan, eta azkenik, geoparkean momentu honetan ikuspuntu geologikotik eta Flix beltzean zentratuta martxan diren ikerketak, aipatuko ditut amaitzeko. Ados? Bueno, zer da Flixa? Lehenbiziko galdera, denen ahotan dago Flixa, Zumaiko Flixa, Debako Flixa, Mutrikuko Flixa, baina zer da Flixa? Asko hitz egiten da Flixaz, baina uste dut gehienek ez dakite justu zerran Flixa. Orduan pixka komeni da pixka azaltzea zerra Flixa. Flixa da termino geologiko bat erabilizana batez ere bere garaian, gaur egun Flixa terminoa zaharkituta dago. Ez da geologian apenas erabiltzen. Horren ordez erabiltzen da beste termino bat gauza beretsua adierazteko eta da turbidita segida edo. Guzti hau azalduko dut ondoren. Orduan Flixa, bai, ez dut desmontatu nahi Zumaiko Flixa, baina esan behar dut zaharkitutako terminoa dela. Baina, bueno, zuek segi erabiltzen, bale? Hombre, guain, hotelei eta izena eta ez gara hasiko aldatzen, ez? Bale. Flixa, bueno, zaharkitutako, baina zer da Flixa? Zer adierazten da Flixa aipatzen dugunean? Flixa, berez, da sinpleki azalduta turbiditez osatutako segida lodia. Hau da, turbidita da, ikusiko dugunez, sedimentu bat, gero ja arroka bihurtuta egon daitekena, baina konkreto bat, ez da edozein, konkreto bat da, azalduko dugu zer den, nola eratzen den eta hori, baina horrekin gelditu turbiditez osatutako geruza segida lodia. Lodia esaten dudanean, lodiera izan daiteke ehunka edo milaka metrotako lodierako segida, hau da, geruzen segida. Geruza bat, beste bat, ehunka edo milaka metrotako lodierako segidak edo unitatean, edo arroka gorputzak, oso lodiak direnak. Gure kasuan, eta esan beharra dago, Flixa ez dago hemen bakarrik. Flixa dago, batez ere, mendikate handiei lotutako unitateak dira, sedimentoak dira, adibidez Alpetan, hortik dator izena Flixa hitza, dakizuenez, Suizan sortu zen, hango alemanerako dialekto batetik hartutako hitza da, han ere Flixa dagoelako, hemen bezala, han ere bai, Himalaietan badago ere bai, Pirineotan ere badago, eta denek antzeko ezaugarriak dituzte. Denak dira turbiditez osatutako pilaketa oso lodia. Salduko du gero zerran turbidita.
Dena den, bueno, hemen daukazue gure kasuan, hau balima da gure Eusko Kantabriar arro sedimentarioaren betekina, bakizue arro sedimentario bat dela, sedimentuz betetzen den depresio bat, eta sedimentuz betetzen doan enean joaten da ondoratzen, ondoratu ala bete, ondoratu ala bete, ondoratu ala bete. Eta hor, milioika urten poderioz, pilo bat ondoratzen da, eta ondoratu orduko bete, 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 eta azkenean dauzkagu, gure kasuan, 12-14 kilometroko sedimentuzko betekina. Vale? Orduan, hemen errepresentatuta daude 12 kilometro horiek, orduan, flixa, gure kostaldeko flix hau, izango litzateke, nolabait, guzti hau. B kretazeotik, tertziario arteko, zera lodi hori, 8.000 metro inguruko lodiera du geoparkeko flixa, nolabait, ez? Nun sedimentu edo arroka sedimentario zaharrenak, B kretazeokoak, flix beltzekoak dira, eta horiek gaur egun kostan azalatzen dira Mutriku deba inguruan, eta honantza etorri ala, ekialderantz etorri ala, goaz, nolabait, kostan azalaratzen diren sedimentoak dira, arroka sedimentarioak dira gero eta gazteagoak, eta gazteenak leudeke nolabait Getari inguruan. Vale? Bueno, dena den, flixagaren itxura ezaugarriak urrutitik ikusita da hemen daukazuena. Hor da, Zumaiako itzurungo betiko azalaren mendua. Nun, edo hau deba ingurukoa, nun tipikoa da ezaugarri hau. Hau da, txandakatze bat, geruza batzuk gogorrak eta beste batzuk bigunak. Orduan dago, gogorra biguna, gogorra biguna, gogorra biguna, gogorra biguna. Horregatik, gora beratxua izaten da, eta brankak eta, hemen ala ditzei diozue, brankak ematen dituzte, eta leku zokoak ere bai, eta horren itxura tipiko hau da, edo debako hau. Orduan dago txandaketa bat, gogorra biguna, gogorra biguna, gogorra biguna. Orduan, gogorra biguna geruzez osatutako geruza segida guztiak flixa da? Ez. Baldintza da, turbiditez osatua izatea. Turbidita. Oinarrizko elementua flix bat izateko. Orduan, gertuagotik ikusita, turbidita bat gero azalduko du nola sortzen dira. Turbidita bat, zer da turbidita bat? Gero ikusiko dugunez, da prozesu konkretu baten bidez sedimentatutako sedimentua, nolabait, ez? Pilatutako sedimentua. Baina prozesu konkretu bat, prozesu horri deitzen dugu uhertasun korrontea. Da korronte bat sedimentua daramana eta korronte horrek uzten du bere sedimentua. Modu konkretu batez ikusiko dugu. Eta tipikoki uzten duen sedimentua, gaur egun arroka sedimentarioa dana, da hau. Zati bat, beko partea gogorragoa izaten dena, arearria tipikoki, eta goikoa bigunagoa lutitazkoa, bustintxua den sedimentua. Beko partea area zana, gaur egun arearria, eta goiko partea bustina zana, gaur egun lutita arroka delako. Orduan, hau izango litzateke turbidita bat. Bueno, hau da flixa, gero azalduko dut turbidita bat zer da, nola eratzen dan, eta baina, jarrai ezagun gurearekin, gure flixarekin. Bueno, eta flix lodi honetan, 8.000 metro inguruko, sekulako segida da, pasada bat, 8.000 metro horietatik beko zatia da flix beltza. Flix beltza da zati hau. Dago, B kretazioa eta goi kretazio arteko transizioa nolabait. Flix beltza, noski, turbiditez osatutako segida lodia da, eta idei bat egin dezazuen, flixak orokorrean,
sedimentatzen dira, metatzen dira, pilatzen dira itsaso sakonean. Ikusiko dugu, turbitak eratzeko gehienetan itsaso sakonean metatzen dira, eta hemen ere bai. Orduan, gure Eusko Kantariar arroa ikusita, nolabait, hemen egongo litzateke Nafarro aldea, hemen Errioxa, hemen Asturias, hemen iparraldean egongo litzateke beste kontinente bat landetakoa gaur egun itsasoa ikusten dugun hortan, garai hartan hor kontinentea zegoen, hemen grisez dagoena. Orduan flis beltza sedimentatu zen Eusko Kantariar arroa hau da, eta arro sedimentario horren alderdi sakonenean, itsaso sakona zen, eta hor sedimentatu zen, flis beltza. Bueno, hau dira beraz pixka bat orokortasunak flisari buruz. Orain ja sartuko naiz flis beltzean eta bere ezaugarri nagusiak azalduko ditut, Bueno, flis beltza geoparkean eta bere ezaugarri nagusiak. Esan behar dago, flis beltza da unitate bat, unitate estratigrafiko bat, unitate bat, arroka gorputz bat alegia, Pirineo osoan zehar zabaltzen dena. Mediterraneotik hasita, Pirineoak jarraituz, eta Bizkaiaraino doana. Oso hedadura handiko unitate bada. Flis beltza ez dago bakarrik hemen. Pirineo osoan zehar. Garai berekoa da eta ezaugarri antzekoak ditu. Geoparkean, hau daukazue geoparkeko mapa geologikoa, eta flis beltza hemen agertzen da kolore marroiez eta berdez. Dira flis beltza barruko unitate ezberdinak, baina, hau da flis beltza. Eta kostan azaleratzen da, Saturrarandik, jarraitzen du. Ondarroan zehar, Lekeitio aldera, eta baina, geoparkean Saturrarandik mendataraino. Kosta oso horretan. Bere lodieratzen bateko da. Gutxi gorabehera, 1000 metroko lodierako geruza pilaketa bada. Bere adina da, B eta Goi Kretazeoaren artean, erdialdean dago, eta sedimentatu zen, orain dela, 109 eta 96 milioi urte bitarte horretan. Sedimentatu zen, itsaso sakonean, lehen esan dugun bezala. Joan gaitezen flis beltzeko azalamenduak ikustera, eta hemen daukagu bat, hau da Deba eta Mendata artekoa, aitzandi pasata edo, eta hau da itxura tipikoa, txandakatzea, betikoa, geruzak gogorrak, bigunak, gogorrak, bigunak, gogorrak, bigunak, gogorrak, bigunak. Kasu honetan, arearria lutita, arearria lutita, arearria lutita, arearria lutita. Gogorra, arearria lutita, biguna. Orduan itsasoak jaten du, igatzen ditu batez ere bigunena direnak. Eta horretik, zuek deitzen duzu bezala, brankak nabarmentzen dira arraldean bezala. Hau da, guzti hauek turbiditak dira, dena. Turbidita bat identifikatu nahi badugu, hemengo hau, detailean hemen daukagu ikusteko, zer ez dago osatuta turbidita bat adibidez azalamendu honetan, flis beltzean arruntena dena. Turbidita bat hemendik honaino etorriko litzateke, eta hau da bere eskema, beko bi zati ditu, bi geruza bat, arearrizko beko partea, arearria da, area arroka bilakatuta. Area da pikorrez osatutako sedimentu hori. Hori behin litifikatuta, gogortuta, arearria da, zati hau dugu, eta gainean badugu beste zati bat lutitaz osatua. Sedimentua zanean, buztina demagun. Orduan, bi zati ditu, eta hemen errepresentatuta daude. Pikorra handiak, area tamainakoak, arearria izango litzateke, eta goiko hau, lutita izango litzateke. Hau da turbidita bat. Turbidita bat, tipikoki, bi geruzaz dago osatuta. Bat arearria eta bestea lutita. Flis beltzean, arruntenak horiexek dira.
Bueno, turbitak, hasiko gara ikusten zer diren, nun sortzen diren, ze prozesuen bidez eratzen dira. Turbidita bat da, lehen esaten dizuen bezala, uhertasun korronte baten sedimentoa, metakina. Orduan, uhertasun korronteak zer dira? Uhertasun korronteak dira nolabait sedimentu ugari daramaten korronteak eta aldapan bera bideratzen direnak. Nolabait, indar nagusia gravitatea da. Orduan, leku aldapatsuetan, adibidez, hemen, plataforma, eta hemen itsaso sakonean ezponda dugu. Ikusten zuen, aldapatsua ezponda hori. Orduan, plataforma aldean kontinentetik eta etorritako sedimentoa hor pilatzen da, baino ez egonkortu arte pilaketa hori eta plataformaren ertzetik halako batean badoa desegonkortu egiten da eta pilatutako sedimentu guzti hori badoa aldapan bera. Bapatean, modu katastrofikoan, bapatean. Batzutan, eragilea izaten da, besterik gabe, gehiegi pilatu delako eta ja ezegonkorra da eta badoa. Baina beste batzutan, eragilea izaten da, edozein mugimendu sismikoa, mugitzen da, eta desegonkortu egiten da, eta badoa. Edo ekaitza handi batek eragin dezake, edo, kontua da, ezegonkortu egiten da, lehenago metetutako sedimentu hori, eta maldan bera badoa. Badoa maldan bera, nola? Lubizi bat bezala. Imaginatu lubizi moduko zerbait, eta eskala txikian, ikus dezazuen, laborategian sortutako uhertasun korronte bat daukagu. Hau. Daukagu ur zera bat, tanga bat, edukiontzi bat, kristalez zehatutakoa, eta nolabait sedimentu pilo bat, bapatean, alde batetik bota dugu, eta dana urazpian dago, eta hau gertatzen da. Orduan, sortzen da nolabait sedimentuzko olde bat bezala. Sedimentua eta ura nahastuta izango balitz, similia oso ona da, elurrolde bat edo alud bat. Mendibera doana, kriston lainoa eta darama kasu horretan elurra darama. Baina da, bapatea katastrofikoa sekulako abiadura darama, eta hemen antzeko, gertatzen dena honek daramana da ura nahastuta sedimentua, partikulak, pikorrak, tamaina handiagokoak, txikiagokoak, denetik. Eta gravitatearen ondorioz aldapan bera bideratzen da beti. Eta denbora pasala aurrera egiten du, aurrera. Eta zehatzen badugu korronte horren barruan, uhertasun korronte honen barruan zer gertatzen ari da. Pixka bat honen barruko elementuak erakutsiz, hemen nolabait, hau da, baldan bera bideratzen den uhertasun korrontea, eta bere barruan daude partikulak, pikorrak, aleak, tamaina ezberdinekoak izan ditzakena, eta barruan ura modu nolabait zurrunbilotsuan dana nahastuta badoa maldan bera, eta partikulak zurrunbiloietan nolabait esekiduran doaz, eta nolabait suspensioan doaz, zurrunbilo horiek direla medio. Orduan, garraiatu dezake sedimentoa aldapan bera. Honek sortzen du, batzutan sortu dezake, esan behar dago, pikor ale handienak, astunenak, dentsoenak, behetik doaz, eta zenbat eta finagoa izan, pikor hori, orduan eta gorago. Eta finenak, sedimentu finena, bustintxua dena, goitik, eta askotan sortzen da, halako, nolabaiteko, adatsa edo laino handi bat, honen gainetik
10 metrotako alturakoak izan daitezkenak. Claro, hau hemen laborategian gaude, eskala txikian sortutako uhertasun korronte bada, baina errealitatean kristolako prozesua dira, sedimentu pilo bat eraman dezaketenak. Vale? Bueno, orduan, hau da uhertasun korrontea, eta barruan zera da zurrunbilotsua, fluxu zurrunbilotsua. Hau da uhertasun korrontea. Hemen dugu uhertasun korrontea lehengokoa, eta uhertasun korronteak maldan bera egiten duenean, daraman sedimentua doa, uhertasun korrontea aldapan bera doa ahultzen, bere indarra galtzen, pixkanaka. Orduan, ja, ahulduala egiten dena da, sedimentua pikorrak, ja, nolabait, ez dauka indar nahikorik pikor tamaina konkretu bat garraiatzeko, eta pikorra, aleak, zatia, hor gelditzen da. Sedimentatu egiten da, pausatu eta sedimentatu. Vale? Eta maldan bera doan heinean indarra galtzen joaten da. Eta gero eta sedimentu gutxiago eramango du, eta eramaten duen hori izango da pikor finagokoa. Orduan, uhertasun korronte batek emandako turbiditaren baitan, turbidita da uhertasun korronte baten metakina, sedimentua. Vale? Turbidita baten baitan ikusten da joera hau, alegia. Maldangora, nolabait, indar gehien zeukanean, nolabait, maldangora alde proximalenean edo hurbilenean, bere lodiera da handia eta pikor tamainak dira handiak ere bai. Vale? Maldan bera goazela fintzen doa pikor tamaina eta lodiera mehetzen. Eta azkenik, ja, alderdi distalenean edo urrunenean daukau turbita oso mea eta pikor finenekoa. Orduan ikusten da, nolabait, turbita sortu denetik alde urrunenera joera bat. Eta joera da, fintze ditzen diogu, pikor tamaina txikitzen denean, pikor tamaina txikitzen doaz, eta turbitaren lodiera mehetzen biak aldi berean. Vale? Orduan, ikusita zer daukagun, jakin dezakegu, edo itxura hau, jakin dezakegu, turbita bat ikusten dugunean, zer da, alde hurbilenekoa, erdikoa, edo urrunekoa. Vale? Esan beharra dago, turbita baten zabalera, izan daiteke, izaten da kilometrikoak, gehienetan, baina 10 edo 100 kilometrotako jarraitasuna eduki dezake turbita batek. Orduan, dira geruzak oso nolabait luzeak nolabait esan da. Bale, orduan, turbitak haue dira. Hau da turbita bat. Uhertasun korronte batek emandako sedimentua. Vale? Uhertasun korronteak esatu dudan bezala, bapatekoa dira, elurroldeak bezala. Horako batean, desegonkortut egiten da, kasu honetan, sedimentua, eta bum, badoa, maldan bera, kilometro askotako bidaia egin dezakete, bereien sedimentuak utziaz. Vale? Burualdea oso energetikoa da, ere bai, eta egin dezake itsasondoa igatu ere bai, igatu ikusiko dugun bezala. Bueno, labur bildoz, ez da egiten, asko luzatzen ari nintzen. Turbita bat alderdi hurbilenean nolabait, maldan gora nolabait, bere sedimentuak izango ziren olakoak. Hau da, turbita bat, baino proximala edo hurbilekoa. Nun, hemen, ez dakit, ikusten duzuen bastoi bat, da ibiltzeko bastoi horietako bat, eskala gisa, Eta orain ikusten duzue, harrikoskor handiak daudela hor, handiak,
Orduan, pentsatu, horiek garraiatzeko zer nolako energia ahalmena izango zuen turbidita hemendik igarotakoan, oso handia, eta oso lodia da, 2 metrotako lodirakoa, hemen. Baina maldan bera, turbiditak eduki hemen beste itxura bat, erdialdean lehen esandakoa. Arearria eta lutitaz osatutako bikote bat, baina zenbait dezimetrotako lodirakoa izan daitekena, bai? Eta urrunago, askoz meagoa, zenbait zentimetrotakoa izan daiteke, hemen txanpon bat, eskala bezala, eta hau da turbidita, bikote hau, arearria eta gaineko lutita hau, bai? Bikote hau. Hori ikusi, turbidita bera, alde batetik bestera nola aldatzen den, bere ezaugarriak zein desberdina diren. Orduan, bat ikusi edo bestea ikusi, badakigu turbidita horren alde hurbilean gauden edo urrunean gauden. Eta hortaz gain, komentatzen nizuen bezala, uhertasun korrontearen, ahaztu zai esatea, izena bera uhertasun korrontea. Zer dela eta horrela deitzen zaio uhertasun korrontea, ez? Ahaztu zai komentatzea, lehengo irudian, hemen, ur hauek dira uherrak, uhertasun bat erakusten dute zikinak nolabait, ez? Ez dira gardenak, ur gardenak, uherrak, hortik izena, uhertasun korrontea, bale? Esatea nijoana, buru alde hau oso energia handikoa izaten da, igatzeko ahalmena du, eta askotan itsasondoak igatu egiten du. Igatu egiten du, eta nolabait uhertasun korronte honen, turbidita honen, azpian, justu beko mugan, azpian, batzutan ikusten dira horrelako markak, egiturak. Eta marka horiek adierazten dute honen igadura. Eta luzangak izaten dira, ikusten duzuen bezala, eta horrekin jakin dezakegu uhertasun korronte honen norabidea zein izan zen, iparraldera, hegoaldera, ekialdera, mendebaldera, edo, eta norabidea eta noranzkoare, bai, kasu honetan, egitura hauek ikusita, badakigu uhertasun korrontea igaro zela, hemendik honantza ikusita egitura sedimentario horiek. Orduan, bituzte informazioa eskaini dezaketen hauek ere. Luzatzen egin zela. Orduan, flis beltzean, bueltatuaz gure azalamendu honetara, hemen ze ikusten dugu, turbidita pilo baten, pilak eta pum. Esan barra dago, gaur egun ikusten ditugu turbiditak horrela aldapa batekin edo vertikalean guztiz, itzudunen, ia vertikalean daude. Horiek ez ziren horrela sedimentatu. Nola sedimentatu ziren? Horizontalean. Edo aldapa txiki batekin, gutxi. Orduan, gaur gertatzena, pilatu eta gerora etorri zen deformazio tektonikoa, eta geruza guzti horiek horizontalean zeudenak, edo ia horizontalean, edo tolestu, edo okertu intziren, eta gaur egun horrela ikuste ditugu, hauek bezala. Baina hauek ez ziren horrela sedimentatu, beti horizontalean edo ia horizontalean. Orduan, hemen ikusten ditugu turbidita pilaketa hortan, dauzkagu, zatitxo honetan, ez da egit, 3 metro hauetan, dauzkagu turbidita piloa. Bikote bakoitza, arearri lutita bikote bakoitza, da turbidita bat. Arearri lutita bat, arearri lutita bi, arearri lutita 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 21, zati txiki honetan, 3 metrotan 21, adibidez. Pentsatu zazue, 1000 metroko lodirako flis beltze horretan, milaka turbidita daude bata bestearen gainean. Hori da flisa. Kasu honetan, flis beltza ere deitzen zaio kolore ilunekoa dala. Batez ere lutita oso kolore ilunekoa da. Materia organikoa desente daukalako eta pirita ere duelako. Eta horrek ematen dio iluntasuna. Flis beltzean ez da dana berdina. Oso
nolabait anitza da edo, bueno, orduan, flis beltzean, geoparkeko flis beltzean, bi fase nagusi beriziko genituzke flis beltza nolabait eraketaren inguruan. Lehenengo etapan, erdi goi albiarra harrapatuko lukena, lehenengo etapan, zaharrenean alegia, hemen eukiko genuke, bueno, irudiene pixka bat laburbiltzen du garai hartako egoera, itsaspean, itsasakona, vale? Eta hor bazegoen itsaspeko kono bat, lehen aipatu dut, turbiditen pilaketa handiak, itsaspeko konoak edo ematen dituzten pilaketak dira, eta hemen itsaspeko kono bat bazegoen turbiditez osatua, eta ondarru aldera, Saturraren aldera, bueno, itsaspeko kono honi, ondarruako itsaspeko konoa zaio, eta ondarru inguruan, Saturraren inguruan, hor oso turbidita hurbilak dauzkagu. Alegia oso lodiak, ikusi, hau da, ezagutzen duzue, hau da, ondarru aldera joateko paseoa, vertikalean dauden geruza hauek dira hemengoak izango lirateke, geruza oso lodiak, betetzen ari direnak geruza horiek, ubide erraldoiak, itsaspekoak, itsasakonekoak, baina 50 metroko sakonera zeukatenak eta kilometro bat baino zabalera handiagoko ubideak, ibaia bezala baino itsaspekoak eta itsasakonekoak, eta hortik bideratzen ziren uhertasun korronteak. Horko horiek oso nolabait energia handikoak zirenez, dauzkagu turbita oso lodiak, ikusi, oso lodia hemen pertsona dauzkazue, eta gerturatu ezkero bertako sedimentoa oso larria. Hau da, pikorrak oso handiak dira, ikusten duzu, itxura, hau da, konglomeratua deitzen diogu. Konglomeratua Saturraren inguruan agertzen diren konglomeratuak hauetakoak. Ordu, imaginatu ezazue, pikor hauek garraiatu alizateko zer nolako energia eduki beharko lukete bertako uhertasun korronte horiek oso handiak, ez? Eta, bueno, metakin hauek inguru hortakoa. Eta hegoalderantz goazela, doaz sedimentoak fintzen, pikorrak gero eta txikiagoak, eta turbiditak gero eta meheagoak, lehen esan dugun eran. Eta adibidez, balin bagoaz alde honetara, alde urrunenean, Elgoibar inguruan, Altzola inguruan, topatuko genuke, hau autopista da, han pareta Altzolako balnearioaren atzean, autopistako pareta horretan dauden turbidita hauek dira itsaspeko sistema honena, eta hauek dira turbiditak, baina urrunekoak. Ez daukate, beraien itxura oso desberdina da ondarruko hoiekiko. Distalak urrunak direlako. Baina zera itsaspeko kono berekoak dira. Bale, bueno, esan beharra dago. Hau, inguratuta zegoen, asko sakonera txikiago zeukaten, deitzen ditugu karbonatozko plataformak, arrezife handiak bezala. Arrezife handiak, koralekin, errudistak, itsastrekuak, eta bar. Sakonera txikiko, arrezife modukoak, Arno, adibidez, Arnoko kareharri horiek, edo Izarraitzeko kareharri horiek, hauek lirateke. Eta, hau, milioi izango zen, eta erditik pasatzen zen Ondarroako itsaspeko konori turbiditikoa. Bueno, idei bat egin zezuen. Ondoren, bigarren fasea, ondoren datorrena, gazteagoa beraz, egoera hauxe dugu, ikusi, aldatu egiten da. Kasu honetan, aurreko Ondarroko itsaspeko konoa eta arrezife horiek geratzen zaizkigu lurperatuta ondoren datorren sedimentoaren bitartez. Eta gainen ezarritako sedimentu horietan, bereizten dira oso ondo, bi itsaspeko kono, hau da, turbiditak bideratzen zireneko bi eremu, bat Debako itsaspeko konoa eta bestea Mendexako itsaspeko konoa. Eta erdian geratzen zen altugune bat, ikusten duzue, nolabait, uhertasun korronte horietatik libre.
hor gertasun korronteak ez ziren iristen, zergatik? Goratuta zegoelako, eta gertasun korronteak gravitatez funtzionatzen dutenez, beti gertasun korronteek harrapatzen dute leku zokoena, deprimituena. Orduan, leku goratuetara ez dira iristen, betik, gravitatearen ondorioz. Bale? Orduan, hau izango litzateke panorama, ja goialbiar bezenomaniarrean. Hemengo debako itxaspeko konokoak, hau dira, deba eta mendata artean dauden horiek, zera honen sedimentuak lirateke, itxura betikoa, arearri lutita, turbidita horien pilaketa tipikoa, eta beste Mendexako horretakoa, antzekoa izango, baita ere ikusten dut, oso ongi, gogorra, biguna, gogorra, binua, hori dira turbita, hauek bezelatxu, baina ja ondarro alderago junda, lekeitiu alderago junda, hemengoa izango ditake. Eta hemen ze gertatzen zen, oso bestelako itxurako arrokak dauzkagu hor. Kardala inguruan, 7 hondartzak, Kardala eta Saturraren arteko labar guzti horiek, olakoak, hor ez da txandaketarik ikusten, hor dena da lutita. Ez dago arearririk, ez dago turbiditarik. Dana lutita hutsa da. Eta lutita zer da? Bustintxoa zen sedimento bat, gero ja gogortuta, eta beraz oso pikor fina dira. Eta horiek sedimentatzen dira, baldintza lasaietan. Ze korronte txikiren bat egonez gero, segituan eramana izaten da sedimentu hori. Orduan horrela adierazten du oso baldintza lasaietan. Zergatik? Altugune baten geunden, eta ona ez ziren iristen gertasun korronte horiek. Libre geratzen zen eremu hori. Altugune bat zelako. Eta itxura hau da. Hemen hain zuzen ikusiko dugunez, hemen topatzen ditugu amonite erraldoi horiek. Hor, garai horretan. Flixa sedimentatzen zen, ikusi dugunez, itxaspeko kono ezberdinetan, baina hortaz aparte ere gertatzen ari ziren beste prozesu geologiko importante batzuk ere aldi berean, turbiditak metatzen, sedimentatzen ziren bitartean. Eta bai prozesu tektonikoak, prozesu magmatikoak eta hidrotermalak. Pixka bat hau ulertzeko, pixka bat testuinguru orokor bat azalduko izuet. Hau da, nolabait, argazki bat, orain dela 110 milioi urte nolakoa izango ziren kontinenteak eta nola leudeke garai hartan. Orduan, flix beltza sedimentatzen ari zen, pikin bat lehenagokoa. Orduan, Iberiar plaka dugu eta Euroasiar plaka. Eta bien artean, Bizkaiko golkoa ez zegoen. Ikusten duzue, hemen dago itsasoa, bai, baina ez zegoen irikita. Pegatuta zegoen Iberiar plaka, Euroasiar plaka horrekiko. Eta momentu honetan hasi zen Bizkaiko, Ipar Atlantiko osoa, hau da Amerika, eta Eurasiar eta Iberiar plakari pegatuta zeuden. Eta Ozeano Atlantikoa irikitzen hasi zen, urruntzen Amerika eta Iberiar plaka eta Eurasiar plaka. Irikitzen, nolabait, hau, taka, eta horrekin batera, Bizkaiko golkoa ere irikitzen hasi zen momentu horretan. Zer gertatu zen, irikitze hortan? Hau, Iberiar plakak biratu zuen, zentzu honetan, 35 gradu inguru, guraitzeak, artaziak bezala, guraitzeak bezala, 35 gradu, eta honantza etorri zen ere bai. Orduan, Eusko Kantabriar arroa leku deprimitu, sedimentuz betetzen zijoan hori hemen zegoen, eta mugimendu tektoniko handi horien bitartez hemen gertatu zen, zartadura handiak,
zartadura handiak, faia ugari, eta bar, eta bar. Eta mugimendu hau gertatu zen hor. Hau, modu simplifikatuan, hau handituta, hau litzateke. Hau da, Eusko Kantabriar arroa, Asturias ingurua, Bortziri, Errioxa, bale? Eta laranjaz, Eusko Kantabriar arroa sedimentuz betetzen dagoena. Eta marra guzti hauek dira faiak, hausturak. Kriston mugimendua adierazten duten haustura importanteak. Eta ikusi, dana dago faiatuta, garai hartako faiak dira, aktiboak zirenak. Gora edo bera, edo alde batetik bestera horrela, eta geoparkea nolabait izango zen hau. Hemen egongo ginateke gu. Orduan, inguruan, Mutriku, Deban, Lekeitio, eta bar, faia pilo bat daude, aktiboak zirenak garai hartan, importantea. Bueno, guzti honek baldintzatu zuen flis beltzaren zera. Adibidez, faia importanteak zeuden, adibidez, Mutrikuko faia, hemen daukagu, Debako faia, Lekeitioko faia, eta Berriatuako faia. Mutrikuko faia da, justu herriaren azpiti pasatzen den kriston faia. Oso aktiboa izan zena bere garaia. Garai hartan ze gertatu zen? Hemen faia horietaz mugatutako bloke handi bat geneukan, Debako blokea ditzen dioguna, kilometro askotakoa, hemendik ona ez dakit zenbat kilometro daitezke, kilometrikoa, zenbait kilometrotako zabalera eta luzera daukan bloke bat da, eta horrelako faia hauen mugimendu honen ondorioz, bloke honek egintzun, faia honek onantza tiratzen zuen, eta hau arantza. Horrelako mugimenduaren ondorioz, zer gertatu zen, era simplifikatuan hau. Hau da, Debako faia, Debako blokea, eta horrelako mugimendua balin badago, bloke honi eragiten digu horrelako fitxa bat bezala, horrelako mugimendua. Hemendik arantza eta hemendik onantza. Orduan, zer gertatu zen, hemen txoke egin zuten nolabait honen kontra. Hola eta hemen aldiz iriki. Hemen jo eta beste izkinean iriki. Eta beste hainbeste blokearen beste aldean. Hemen jo, hemen iriki. Hau gertatu zen, flis beltza sedimentatzen ari zen bitartean. Adibidez. Guzti honek ere ekarrizun beste prozesu geologiko batzuk. Batetik, hemen deformazio tektonikoa. Hemengo geruzak horizontalean zeudenak egin ziren hor estutze horren ondorioz, konpresio horren ondorioz, horizontalean zeudenak hemendik estutu eta goratu, okertu egin ziren, pilo bat. Horrekin batera, hemen Mutrikuko faian magmatismoa gertatu zen, alegia magma betik gora egin zuen, faia aprobetxatuz, eta hor magma ganbara edo magma masa handiak irten gabe geratu ziren, gaur egun Mutriku azpien daudenak. Bai, arroka magmatiko intrusiboak edo plutonikoak edo liratekenak, eta hor daude ere. Orduan ikusi tektonikak eragin zuen, eta horrekin batera, hau bero-bero dago. 1200 gradu zentigradotan dago magma, arroka funditua da. Orduan, inguruan dauden urak, iten dira horren kontaktuan, berotu izugarri, eta bero daudenez, gorantza jotzen dute, faia horiek aprobetxatuz, eta irtetzen dira azalera. Hemen edo hemen, itsasazpiko iturriak emanez, ur berokoak. Eta hori gertatzen ari zen, flis beltza sedimentatzen ari zenean. Bueno, ikusten duzuek, historia konplexu xamarra. Bueno, prozesu tektonikoen erregistro edo ezaugarri nabarmenetarikoak zeintzuk izan daitezke, adibidez. Hemen Mutrikoko, hau da, gogoratzen duzue, lehengo irudia, opresatuz, Mutrikuko faiak eragin zuena izan zen alderdi hau altxatzea
pilo bat, eta altxatze horretan hemen sekulako aldapa, pendiza edo esponda zegoen, eta hemen noizean behin, brum, eroritzen ziren sekulako puskak, hemengo sedimentuen zatiak, puskak, orduan alkolea inguruan, limazoazte muturraldera, alkolea txaleteko eskailerak beraino jesten direnak hemendik egongo lirateke, eta horrelako bretxa edo megabretxa topatzen da, zatia handiak daude hor tartekatuta ikusten duzu, honen zatia lirateke, honantza erori zirenak, eta pixka bat irudikatzen du, alkolea txaleta, egongo litzateke nolabait, garai hartan honen gainean, eta alde honetara, handik eroritako zera guztiak, harri puska handiak, megabretxa edo osatuaz. Zati batzuk, arbe inguruan anazpian dagoena, 100 metrotako harri puskak dira. Hemengo hau izango litzateke, adibidez, arbe inguruan. Guzti hauz, flis beltza sedimentatzen ari zen bitartean. Zaztua, bale? Orduan, ikusi, tektonikaren ondorioak. Tektonikaren beste ondorio bat, Lapariko megageruza. Laparin, Debako hondartzan, badago megageruza bat, hau da, geruza bat, mega, oso lodia, oso handia eta lodia eta zabalera handikoa, bale? Justu tunela, Debako tunela, errepideko tunel hori, dago megageruza zeharkatzen. Eta hau eratuko zen modu honetan, pixka bat erakusteko, Lapari hondartza hemen daukagu, hemen tunela, hemen karretera generala, eta hemen dago geruza lodi bat, eta baino hondartza azpitik jarraituko lukena, ez da ikusten, eta beste aldetik justu hemen kurba dago, eta hemendik gora egingo lukena. Hau da, Lapariko megageruza hori, bale? Eta nolakoa da barrutik? Barrutik olakoa da. 12 metro lodira daukan geruza da, geruza bakarra, 12 metrokoa, bere barruko ezaugarriak holakoa dira, zer dira azken nahian? Hauek dira, lehenagotik zeuden turbileten zatia, puskak. Puskak zatituta eta asko, ikusi, deformatuta, tolestuta, oraindik egoera plastikoan zeuden, eta tolestu, deformatu, plastilinazkoak balira bezala. Orduan, adibidez, Lapari inguruan, horrelakoa dauzkagu. Holako puska handiak, eta baita ere badaude, ikusi, ez da oso ondo ikusten, baina holako geruza bat, kiribilduta bere baitan, ematen du brazo gitano bat. Egingo zuen, jarraitu, eta bere baitan kiribildu. Orduan, hau nola interpretatzen da, holako geruza oso lodiak eta oso zabalera handikoak, pentsatu zazue, momentu baten eratutakoa direla. Osake, momentu batean, bapatean, orduan, zerk eragiten du holakorik, ez? Askotan, sismoek eragiten dute. Eta hauei ditzen zaie, sismitak edo ditzen zaie. Hau da, sismo batek eragindako sedimentua izango litzateke. Horrelako megageruza handiak. Orduan, hemen, interpretazio bada. Baina interpretatzen da, hau, litekena da izatea seismita bat, alegia garai hartako mugimendu lurrikara batek edo sortutako megageruza. Esaten dugu, tektonikoki oso aktiboa zen. Orduan, ez da harritzekoa, holako asko egotea. Eta, orduan, geruza hori interpretatzen da, hau, Lapariko megageruza izango zen, esponda batetik eroritakoa, edo hemendik, edo hegoaldeko honetatik, holako modu katastrofikoan, seguruenik sismo baten ondorioz sortutako geruza izango zela. Magmatismoa, magma igotzen da. Garai honetan, Bizkaiko golkoa irikitzen ari zen, eta lurrazala
lurrazala, ari zan, zabaltzen, eta aldi berean mehetzen, eta beraz, azpiko magma, errezagoa zeukan, igotzea, eta zerak faiak aprobetxatuz, kasu honetan mutrikuko faia, gorantz egin zuen, ez? Eta hortaz aparte, flis beltzean, hau da, turbiditak hau dira, hemen arearrizko, turbitaren arearrizko zatia, baina lutitetan txuriska ikusten dezuen geruza hori, hori da errauts volkanikoa. Alegia, flis beltzea, turbidita hau sedimentatzen ari ziren bitartean, plum, inoiz, etortzen ziren, oso urruti etzan egongo, volkan leherkor batetik, lehertzen da, bere errautsak, urazpitik edo airetik zabalduko ziren, eta poliki itsasondora, dana estaliaz, itsasondo osoa estalingo zuen bere errauts volkanikoz. Orduan, flis beltzen olako asko daude. Eta oso errezadia berizteko, zergatik? Zeren kontraste handia dauka inguruko lutita ilun honekin. Ikustezue kolore argikoak direla. Hauek errauts volkanikoak dira. Orduan, esaten ari da, garai hartan inguruan bazeudela volkanak, leherkorrak, errauts volkanikoak ematen zituztenak, eta itsaso ondoan pausatzen zirenak. Eta bere metakinak hoiesek dira, zentimetrikoak izaten dira, edo milimetrikoak. Oso interesgarria. Edota mutriku azpian dagoen intrusio magmatikoak. Alegia, magma igotzen da, baina ez da kanporatzen, hor geratzen da, lurrazpian. Eta gaur egun, hau da, mutriku azpian nolabait, hau kilometro bada, eginda dagoen profil sismikoa. Profil sismikoa da, simple esan da, erradiografia bat bezala. Lurrazpiko erradiografia. Hor antzematen dira, bi egitura horrelakoak direnak, eta bere ezaugarriengatik litekena da, alex interpretatzen da, litekena da, arroka magmatikoz osatuta egotea, hau da, intrusio magmatikoak izatea. Lehen aipatu ditudan horiek, hauexek izango lirateke. Claro, lurpean daude, ezin dira ikutu, ezin da bertaraino joan, lurpean daude, baina bere ezaugarriengatik eta litekena da izatea intrusio magmatikoa. Gaur egun, mutriku azpian leudeke. Bale? Claro, eta intrusio magmatiko hauek zer egiten dute? Sartzen dira 1200 gradu zentigradotan, eta inguruko urak segituan bero jartzen dira, eta gorantza egiten dute, ur hidrotermalak nolabait, eta iristen balin badira itsasondora iturri bat ematen dute, itsasazpiko iturri bat, hau gaur egungo bat izan liteke, gaur egungoa, ados. Baina garai hartan, mutriku inguruan, eman ziren horrelako itsaspeko iturriak. Ur berokoak, kalkulatu da, justu azaleratzen zira, gutxi gora bera, 50, 60 gradu zentigradotan, garai hartan. Guzti hau flis beltza sedimentatzen ari zen garaian, ari naiz. Badaude egitura batzuk, kondukto batzuk, ikusten duzu, tutu itxurako batzuk, hortik urak gora egingo luke, olako tutu egitura hauetatik, baina ez ur beroa bakarrik, ez, baitare hidrokarburuak, alegia, gasa bezala metanoa eta petrolio ere bai. Bueno, hemen barruan daukagun gauza ilun hori, beltz hori, zer da? Hori da petrolio fosildua nolabai, petrolio zarra. Konduktuaren erdi-erdian, seinale hortik bideratu zela gora. Eta hori gertatzen ari zen, mutriku inguruan. Eta hidrotermalismoa, baino petrolio eta gas isuriekin. Eta bazeuden, gaur egun dauden bezala, hori jaten zutenak. Elikatzen zirenak gas, metano eta petrolioaz elikatzen zirenak, izaki bizidunak, adibidez kontxa hauek. Dia bibalio batzuk, kontxa batzuk, hortaz elikatzen zirenak.
besterik gabe. Eta badaude horri lotuta. Bueno, eta azkenik amoniteak itxi gara. Amoniteak flis beltzean, mutrikuko erraldoiak. Bueno, deno dakizuen bezala, hemen sekulako bilduma egin zen, batez ere mutriku inguruan, Jesus Mari Narbaez eta Esperantza Azkarragari esker, hainbat urtetan zehar, mutriku inguruko amoniteak egon dira biltzen, 41 urte inguru, korrezpanago, orduan sekulako bilduma egin dute, mutrikuko bilduta dagoena zorionez. Oso importantea da, bilduma osoa bateratuta egotea toki batean, eta hori azkenean lortu da. Eta oso importantea da. Ehunka amonite daude. Orduan, sekulako bilduma daukagu, hoiei esker, eta bilduma hori aztertuaz, jabetu ginen, oso evidentea zen jabetzea, baina bilduma horrek badu zerbait berezia. Amoniteak orokorrean oso handiak direla, erraldoiak nolabait esan da. Ez dira normalak horren handiak izatea amoniteak. Horrelako metro erdiko diametroak, eta ez bat edo bi, gehienak olakoxeak dira. Hor zerbait gertatzen da, arraro, ez da arrunta. Eta konzentratzen dira amonite erraldoi horiek, zazpi hondartzen alde horretan. Zeren hortik kanpo, deba ingurura, horko flis beltzara baldin bagoaz, amoniteak askoz txikiagoak dira, normalak nolabait. Txikia, normalak, igual, ez da git, 3, 5, 10 zentimetrotakoak, baina horrelako handiak, ez daude, ez ere ondarru aldera, daude, baina txikiak, normalak, eta hemen aldiz sekulakoak. Hor zerbait arraro gertatzen da. Bueno, ezaztu, zazpi hondartzak, horko sedimentuak, arrokak, lirateke goragune honetan metatutakoak. Hemen leudeke amonite erraldoi horiek. Hemen, ez hemen eta ez hemen. Hemen, kasualidadea. Orduan, arrazoiak, zergatik hor erraldoiak justu hor eta ez hortik kanpo, ez? Bueno, arrazoi, aztertzen ari gara oraindik, baina ematen du, arrazoi posibletako bat da dimorfismo sexuala edo, alegia. Amonitek zeukaten ugalketa sexuala, arrak eta emeak zeuden, eta arrautzen bidez, eta dimorfismo sexualaren hortan, emeak ikusi da handiagoak zirela arrak baino. Eta interpretatzen da, uste da, emeek beharko lukete arrautzak erruteko espazio gehiago ze barruan zeramazkiten. Barruan, orduan espazio gehiago behar zuten. Agian hori izan daiteke arrazoia tamaina handiagokoak ere izateko. Orduan, beti emeak handiagoak arrak baino. Hala interpretatzen da gutxinez. Orduan, erraldoiak, forma erraldoiak, emeak izango dira. Hala interpretatzen da. Eta, orduan, hor zergatik hainbeste erraldoi topatzen dira. Baldintza egokiak egongo ziren emeak hor egoteko. Baldintza egokiak zerren aldetik? Sakonera, demagun, itxas sakonera egokiagoa izango zelako, edo elikagai gehiago zeuden toki horretan eta ez hortik kanpo, edo iturri hidrotermalak zeuden, eta agian hori ere ondo zetorkien, oraindik zehaztu gabe galdera batzuk daude, zergatik kontzentratzen dira hor. Ez dago argi, baina ematen du emeak izango zirela forma erraldoi horiek. Ez dagoena garbi da zergatik kontzentratzen ziren emeak hor.
eta ez hortik kanpo. Oso interesgarria, baina oraindik ez dakit inoiz erantzungo digu galdera honi, baina hortan ari gara, bale? Aztertzen hori, bale? Eta bukatzeko ja, Geoparkeko Flix beltzean martxan diren ikerketak, Flix beltzean, eta ikuspuntu geologikotik zertan ari da. Ba, esaten nuen bezala, amoniteak ikertzen jarraitzen dugu. Batetik, erraldoitasuna, zergatik erraldoia formak eta hor, ari gara hori ikertzen, eta gero bestetik amoniten denbora banaketa. Claro, amoniteak zientoka daude, bilduma handi horretan, eta daude sakabanatuta Flix beltzaren baitan, zera geruza ezberdinetan. Orduan, Narbaezek kriston memoria dauka, berak eta lortu dugu Flix beltzeko zutabean deitzen dugu, hau da, geruzaz geruza irudikatzen du honek, eta berak badaki, berarekin joan da, ze tokian hartu zuen bakoitza. Eta joaten gara katalogoarekin, ez da gizen badaude, 300 eta piko, hau, etorri. Bagoaz, eta hementxe, orduan gu geruza hori badakigu hauetakoa zein den, eta hor markatzen dugu hori. Ale bakoitza nun hartua izan den, ze geruzan hartua izan den. Eta hori oso importantea da, zeren honek ematen digu amoniteen denborazko zarrenetik gazteenera denborazko evoluzioa. Ze espezietik, ze espeziera pasatzen gara, eta bar. Eta hori oso importantea da. Amoniteak dira fosia, bakizue, datatzeko erabiltzen direla, arrokak datatzeko erabiltzen direla, eta amoniteak dira mesozoikorako, Triasko, Jurasiko, Kretazeorako fosil onenak. Ez dago hori baino hobeagorik. Oso datatzaile onak dira. Denboraren adirazleak direlako. Hori ordenatzen ari gara hor. Beste proiektu bat da, lehen aipatutako itsaspeko hidrokarburo iturriak edo iturri hidrotermalak, baino hidrokarburoak botatzen dituztenak. Hor Mutrikuko itsasadarretan badaude egitura arroka batzuk hor sortua direnak, itsaspeko iturri horietan. Eta hori ere ikertzen ari naiz. Eta azken proiektua Geoparkek onartutakoa, bada Flix beltzeko konkrezioak aztertzea, ikertzea. Konkrezioak zer dira? Septariak adibidez, hori ezaguna egingo zaizue. Konkrezioak dira azken batean, generalean forma nahiko esferikoa edo dauzkaten, inguruko litologiarekiko desberdinak diren gorputzak. Generalean, nahiko esferikoak izaten dira, edo luzeagoak, forma askotakoa dira, baina inguruko arrokekin konparatu da desberdinak. Adibidez, hemen bauzkagu lutitak, baina hemen badaude kareharrizko gorputz irregular batzuk, hauek dira konkrezioak edo noduloak nahi baduzu, agian ezaguna egiten zaizuen hitz hori, ez? Noduloak. Kasu honetan, kareharrizkoak dira, hau bezala, hau da, itsasoak ateata eta hor borobilduta, hau da septaria. Septaria bat, edo sidiritazko hauek, burdin karbonatoa, horregatik gorritu egiten dira, burnia daukatelako, edo hemengo debako septaria, da beste konkrezio mota bat. Orduan, azken proiektu horretan, ikertuko ditut, Flix beltzeko konkrezioak. Desberdina daude, ze motakoak diren, eta bakoitza nola sortu den, ze prozesuen bitartez. Eta, hori izan dena nire aldetik. Oso deskarek asko, Luis. Luzatu naiz, ez? Ni bakarra gatera da, zertai buruz. Nola sortzen zian, horren daude teoria desberdinak, eta, ni, aspaldi gantz, zerrakoa naiz, bestela, eta beti zentarian munduan beti txokatzen zitzaidan, eta, zentarian desporia gontzan, tristia da, baina, bada, partikular bat dago,
Baina, septaria nola sortzen da, zer da azken fineko gara? Nientzu dazka gauza desberdinak, baina nola sortzen da? Bai, nola sortzen da? Sortzen dira, septariak dira konkrezio mota bat edo nodulo mota bat. Barruan dazkana olako pitzadurak, mineralez beteak, desberdina da. Baina, bueno, orokorrean noduloak, septariak edo konkrezioak sortzen dira beti sedimentu azpian. Oda, ja, sedimentua daukazu itsas azpian sedimentatu dana, eta sedimentu azpian, bai, ez dakit, zentimetro batzutara edo metro batzutara, hor sedimentuarekin nahastuta dago ura. Eta horretan baldin badaude gatz disolbatuak edo baldintza konkretu batzutan, horiek, hau da, gatz disolbatu horiek, baldintza egokiak baldin badaude, has daitezke elkarren artean erreakzionatzen, erreakzio kimikoak sortzen dira eta mineralak eratzen hasten dira. Hasten dira, eta adibidez, siderita da burdin karbonatoa. Orduan, burdina alde batetik badaukagu karbonatoa bestetik, eta baldintza egokia badaude, hor biek erreakzio kimikoa egiten dute, eta burdin karbonatoa sortzen dute, eta hor mineralak hasten dira sortzen, eta mineral horiek gero eta gehiago, eta doa azten, handitzen. Horrela sortzen da konkrezioa. Gero, septarien kasuan da konkrezio bat, baina barrutik dana pitzatuta, arrakalez beteta. Orduan hori ematen du, daude zenbait interpretazio, ematen du sedimentu horrek, konkrezio horrek gerora ura galtzen badu, ura galtzean volumena galtzen du, eta egiten da uzkurtu, pitzatu barrutik. Orduan hutsunea sortzen zaio, eta gero, berriz, ura sartzen bada barrura, gatzekin eta barruko espazio hori bete daiteke bete daiteke mineral berriekin. Eta hori da septaria bat. Baina, horri inguruan ere badaude gauza ezberdinak, baina oinarrian hori da. Esaten duzu hori, tamaina handiko amonite horiek interpretatzen dela eneak direla. Eta hori, badago oinarriren bat, oinarriak ez dira, gure garai, eta orduan, claro, ez dago, eta hori egungo konparazten. Ez dagoan, ez. Beste nautikusak, beste moduskoren bat, dimorfismo hori ziurtatzen duna. Bueno, ziurtatu ezingo da egin, zeren, ondo esan duzun bezala, galdutako gauzetaz ari gara. Estingitutako, orduan, egiten diren gauzak beti izango dira interpretazioak. Baina, oinarria handia horrekin edo txikia horrekin. Lehenbizi esan behar dut, hemen espezialista amonitetan ni ez naizela, da bestea, Mikel López Orge. Ez da eskakeatzeko eta hori ez. Baina, a ber, ikusi da amoniten espezie batzutan, hori, tamaina oso ezberdinekoak, baina espezie berekoak izan da, ez? Eta baita ere, ale batzutan arrautzak fosilduta konserbatzen dira. Badago moduan, hori da. Barkatu? Ez, nik daki dela, ez. Baina landetan bai? Landetan ez dago lanaren bat? Landetan? Landetan edo Gaskoniako kostaldean edo... Ez dut ezagutzen. Hori ezberdintzen dela, alparak eta eginak. Ez dut ezagutzen, hori Mikele jakingo du igual. Bale. Zerbait gehiago edo... Ez dakit ulertu dan, ez dakit ez nekien ere ze mailan eman, ez eman ulertu ahal izateko, ez dakit. Bai, esan. Bai. Huertasun ekonomite horiek,
prozesu horiek, aktiboz egiten dute nunbaiten munduan, adibide bezala ezagutu daitekena. Bai, beitu. Uhertasun korrontekin gauza oso xelebra gertatu zen, beitu. Generalean, prozesuak gaur egun ikuste ditugu. Olatuak, haizea, lubizi bat, ikusten ditugu, neurtzen ditugu. Bai, eta... Baina uhertasun korronteak, itsasazpian gertatzen direnez, horren arrastorik ez geneukan, orain dela ez asko arte. Orduan, arrokak aztertuz, turbiditak aztertuz, ondorioztatu zuten, existitu behar zirela itsas ondoan, sakonera handian, horrelako korronteak. Ondorioztatu zuten, arrokak ikusiaz, flixa ikusiaz, nola baita esan da, bale? Baina oraindik etzan ezaguna, inoiz etzan ikusi. Baina ze gertatu zen? Hori zehatuta, 1920 hamarkadan, bazeuden hor Estatu Batuetako kosta inguruan, itsasazpiko kableak bazeuden, eta kable horiek apurtu egiten ziren, noizean behin oso itsaso sakonean, kableak igual hainbat zeuden, eta apurtu egiten ziren limizi bat, handik segundu gutxi batzutara urrengoa, igual zegoen 10 kilometrotara, apurtu ere bai. Eta handik segundu batzutara, handik ez dakit zenbat kilometrotara zegoena, beste ere apurtu. Horan, zijoazen, apurtzen, pum, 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 pum. Maldan bera joan ala. Etzekiten zergatik. Ez? Eta turbiditak aztertuaz, esan zuten, seguru horrelako uhertasun korronteak izango zirela. Baina, etzan ikusten. Baina gaur egun, bai, ikusten dira, urpeke ontzietan joan da, eta hori, uhertasun korrontea ikusi egiten dira, neurtu egiten dira, beraien abiadura, beraien ez dakizer, edo laborategian eragiten dira, ere bai. Ez? Nahiko oso ezaguna da. Baina da, orduan, geologiaren eskutik etorri zen, nolabait, identifikatu zen prozesu bat naturan ikusi aurretik. Hori generalen alderantziz izaten da. Gaur egungotik aintzineko hortara egiten dugu salto, interpretatu egiten dugu, baina oinarria gaur egungoan dago, aktualismoaren printzipioa erabiliaz. Baina kasu honetan, kurioski, alderantziz izan zen. Geologiak lehenbizi horren berri eman zuen, eta gero ikusi izan naturan hori gertatzen zela. Oso kurioso. Edo non, aldapa dagoen toki guztietan. Hemen aurrean ere bai, adibidez, Kabreton. Kabreton, horren aurrean dago sekulako arroia, itsasazpiko arroia, eta arroia hori horren bitartez bideratzen dira, etengabe. Uhertasun korronteak etengabe. Pum, pum, pum. Eta amaieran dauzkagu itsaspeko kono bat turbiditez osatua. Pum, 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 pilo bat pilatuta. Baina hemen hor bezala, edonon, mundu osoan. Oso arrunta da. Aldapa dagoen tokietan, urazpian, hor turbidita daude.